jokoan dagoena da, azken finean, herritarrei erantzunak ematea, herritarrak behar dituzten, beraien egunerokoan, behar dituzten erantzunak ematea, justizia sozialean oinarrituta, eta gure ikuspegiko noski justizia sozial hori ezker abertzalean oinarritzen da, ezker abertzaletik eman daitezkelako erantzunek eraginkorrenak, gipuzkoarrek egunerokoan behar dituzten erantzunei, etxe bizitzari dagokionean, azpiegiturei dagokionean, zaborren kudeaketei dagokionean, zerbitzu sozialei dagokionean, fiskalitateari dagokionean, eta noski, gero abertzaletasun ikuspuntu batetatik, gure herriaren oraina, eta batez etorkizuna, eta hor abertzale guztiok, erabakitze eskubidaren inguruan urratsak ematea, eta zalantzarik gabe, lehentasunak giza eskubide guztietan oinarrituta normalkuntza eta bakebidean, bakegintzan, herritarrek hainbeste eskatzen duten normaltasun eta bake hori lortzeko urratsak ematea denok elkarrekin eta aurrera pausoak egitea. Guk ulertzen dugu alderdiak tresnak direla, eta Aralar ezker abertzaletik eragiten duen tresna bat da. Tresna eraginkorra, eraldatzailea, praktikoa eta realista. Maximalismoak alde batera utzita, ezberdinekin adostasunak bilatzeko gai dena, ulertzen duena gizartea aniztasunean, eta nahi duena gizarte anitz eta integratu bat bilatzea. Inor ez dena egongo soberan. Eta ezaugarri horiek dira Aralarrek dituenak, eskaintzen dituenak, eta irizpide horiek eta ezaugarri horiek kontutan hartuta bere koherentzian, ez bere, baizik eta bere ibilbide osoan koherentziaz jokatu du, lan egin du eta emaitzak hor daude eta aurrerantzean ere guk eskaintza hau egiten diogu herritarrei eta gero herritarrak izango dira erabakiko dutenak eta konfidantza emango digutenak, edo ez, azkenean herritarrak dira erabakiko dutenak eta gu herriari eta herritarrei zor gara. Nik egia esaten badizut, Bilduk ze espazio konpartitzen duen ez dakit. Egia esan ez dakit. Ze hor alderdi eta sentsibilitate desberdinetako jendea dago, ezagutzen dugu hor dauden guztien ibilbidea, ea dago. Ea badakigu ze ibilbide izan duen, 30 urtetan gobernuan egonda, EAJarekin, eta badakigu ze politika eskuindar praktikan jarri dituen. Hor dago alternatiba, alternatibaren ibilbidea ere badakigu, eta hor daude, ezker abertzaleko independenteak diren pertsonak, orduan, elkarrekin zer politika aurrera eramango dituzten, ikustear dago, orduan, instituzioetan eta kalean, beraien politika praktikara eramaten dutenean, ikusiko dugu beraien jarduna ibilbidea zein dan, eta hor ikusiko dugu beraiekin elkarlana egiteko aukera dagoen, adostasunak bilatzeko aukera dagoen, eta guk zalantzarik gabe, ezker abertzaletik eragingo dugu, eta ikuspegi hortik, ezker abertzaletasunetik, prest egongo gara adostasunak eta adostasuna bilatzeko eta elkarlanerako. Guretzat, zalantzarik gabe, ezker abertzaleko sentsibilitateak. Gure ikusita, gure printzipioak, gure oinarriak, gure programa, eta Aralar ezker abertzaleko sentsibilitatea izanik, zalantzarik gabe, ezker abertzaleko sentsibilitatea den edonorekin, ustez, mintzat, programetan eta edukinetan kointzidentzia gehiago lortzeko probabilitateak egongo dira.